Artibai eskualdeko gazte feministok markinan batugaz, astingiko paketi sortu dugu, goxetik azire eskaintzi, batera jotzia ibeirako hitzaldi bat egon dago xin, eta hone aiza eta olatzen kontzertu akustiku dakau, geroa eguerdixan bazkai bat antolatuko eta 50 lagun inguru batukoaz, eta gero arratzaldin eta batxe gabaz eskaintza berezixak egon izan. Hau egune batera jotzea iregira antolatu izan, bertara indartsua juteko, eta danok etortzera nibetan zaitxu egu.